Konponbideak nahi ditugu eta konponbideak eskaini nahi ditugu. Langabeziari, pobreziari, etxe bizitza beharrari, zarregoitzetan, osasun zentroetan badauden itxarote zerrendei, eta baita hiriondakinen arazoei ere. Konponbideak eskaini nahi ditugu. Hitzak ekintza bilakatu nahi ditugu. Egin, eraiki nahi dugu. Esan eta egin. Hori baita gure jardunaren iparrorratza. Gipuzkoa Euskal Herriko ernamuina da. Erdigunea da. Eta Euskal Herriaren ezaugarriak ondoen islatzen duena da. Lapurdi, Nafarroa Garaia, Araba eta Bizkaia ditu mugako herrialdeak. Gipuzkoako lurralde historikoa lurraldearen kohesioaren giltzarria da. Gipuzkoan erakutsi da kudeak eta egokiak emaitza onak ematen dituela eta era berean bertan ikusi ahal izan dugu subironatasunarik gabe kudeak eta egokia izan da ere emaitzak mugatuak direla. Gipuzkoan inon bada agerian geratu da aldaketarako alternatiba bakarra Euskal Herria Bildu dela. Gainontzeko indarrek proiektu bera baitaukate. Gauzek bere horretan jarraitzea.